bikain hasi ere. Hortxe laguntzaileak, horri jartzen Antoni, tentatu helburuan bete-beteak sartuta dagoen. Mutilea Marsula, bizitariak. Bi.
Ostolazan eskolakoa, Mutilau. Ánimo, Guillén.
Isuri, zikia zarubera. Arabaita lauriokin, mugiletan.
Taldearen txapelketa ere irabazitako da, hori argito lanarekin. Bai, bueno, aquí abogatu dira berriro. Azken minutuan ari da, Hemen arazo txikiak izan dugu, abogatu dira berriro. Azken minutu erdi! Laugarren ere bai. Oso dut egin, animo.
lugar, creo que tengo, si no tiene. Gracias.